Kaixo, Gupping Ladies taldea gara. Leire, Paula, Udane eta Goiatz Italian dagoela praktiketan eta nik Naroak Pink Lady Showroom enpresa sortu dugu eta ileapainketako goimelako zikloa ikasi dugu Zarauzko Montalbertia ikastetxean. Gure ideia sortu zen, ez genulako ikusi Donosti eta inguruetan itxurakin erlazionaute zeon showroomik, orduan erabaki genuen ba, ileapainketa, estetika, nutrizioa, argazkilaritza eta personal shopperra uztartzen zituen enpresa bat sortzen. Marketingari dagokionez, hasiera-hasieratik jarri genituen hainbat estrategia martxan. Esate baterako Instagrama egin genuen eta enpresa aurrera egiten jundan hainien, gu publikatzen jungea bertan gure aurrera pauso guztiak. Horrez gain, Eibarko azokan parte hartu genuen eta bertarako estan erakargarri bat sortzen saiatu ginen. Eta bertan hainbat panfleto banatu genituen, hemen bertan eskaintze genituen zerbitzuak eta prezioak agertzen dira eta baita hainbat bisita txartela ere. Eta gero martxan jarri genuen fotokol bat animatzeko gure enpresa bisitatzera. Kaso enpresa metodologia parte hartzaileagoa eta aktiboagoa da. Elkarlana askoz gehiago sustatzen da eta ideia kreatiboagoak direnez proiektu landuagoak ateratzen dira. Bueno, eta oin Lefnaroak lehen esplikau du gure lagun bat, dagoela Italin, eta beak ezkerrak emango izkizue Italitik. Kaixo, ni Goiatz naiz, Pink Ladies taldeko 5. kidea eta bueno, Italian naunez, ba hemendiken taldekide guztien partez eskerrak emanei dizkizuet denoi.